horrela. Bai, nik uste euskal idazleok euskeraz idazten dugula, plasterrez eta barrutik sortzen zaigulako, baina post hartzen dugu Euskal Herritik kanpora ateratzen denean obra hori, ez da, ni poskusiatzen egitzen ez interneten, nire liburu egun dauden, eta ikusten dut Cervantes institutuaren bitartez mundura zabaltzen direla, edo itzulpenen bitartez estatura zabaltzen direla, espainola zubi, edo katalanera, edo gallego da, ez da. Hori beti da opari bat. Eta nik uste hori gehiago landu beharko den dukela, ez beti estatuari begira egon, bezik eta munduari begira, gainera egarria dagoelako, ez da. Eta egileok ere gehiago atera beharko den dukela, ez da. Nik hori beti izan dute idazme elkartean, eta itzultzailean elkartean esate baterako hori entzematen da. Kanpora joaten dira itzultzaileak prestatzera, euskal itzulpenak egitera, ez da. Beste hizkuntzetatik euskerara. Eta nik uste, ondo legokela egitea bai gure liburuen zabalkundea, baina bai gure komunikazioari erraztu, ez da. Ez dakit, eguan bat euskal idazle renon dabiltzea, eta ondo legoke, ez dakit, mundura pixka bat zabaltzea, eta gaur egun gainera ez dut uste astakeria denik oso gauza naturala izan beharko duke, ez da. Eta harreman horiek eskartu, ez da. Ez dakit, Barcelonako euskal etxean egotea plazterra da, hango lagunekin, euskal ikasten herribidenekin, eta hori pixka bat zabaltzea guretzat ere aberasgarri izan da bin, eta gainera, seguru nago, gure okan ere abiatzena izan dezakela.